Kaixo, bideo txiki honetan Jose Teknopatiak emondako aholku eskertu nahiko netzake, baina ikusten duzuenez lortu dut bideoen sonidua hobetzeko kalidade artisanaleko pizza bat, eta niretako nahikoa eta sobra. Orduan, ume txikixen kolikuei buruzko detalle bat esango nahiko netzukie. Detalle txiki bat da bakarrik. Batzutan gurasoenganik ikusten dugu zehozelako kezkia esaten, nire umiak dituen kolikuak, puskarrak eta tripako minak anomaluak dira edo arrazoi misteriotsu baten gaitxik dira. Baina ez, kontua da umien estietan ez dala bestelako prozesurik gertatzen nausixen estiekin konpareuta. Bardin beratzen da kaka bertan, bardin eragitzen dabe bertako bakteriak eta bardin sortzen dira haiziak. Ez nausixetan baino gehiago, bardin. Gertatzen den gauza bakarra da, ume txikixen kolikua, ume txikixen estia, biztandanez, kalibre txikikua dela. Este muskulos osatukutako tutu txiki bat da eta leku gitxi daka. Orduan, normalian sortzen dira zen haiziak, edo kontrakzioak, edo dilatazioak, este txiki horretan, este handi baten sortuko ez litzake zen oztopuak edo lekua erazua daka, ez dira kabitzen, kaka pixka hori eta haize pixka hori. Orduan, dilatau etxen da eta minen moten detza umiari. Ez da ezer patologikua esateko. Eta umia azten joan ala eta estian kalibria haunditziekin batera pasau etxen da, dakizuen modura. Detaile txiki hori esan nahi netzuen bakarrik. Zuen lasaitxasunerako.